Aupa kuadrilla! Elkartasun elkartea osatu genuen denon artean eta begira, elkarte guztien artean, koloretako puzle bat osatzen ari gara. Koloretako mundua nahi dugulako. Eman ta jaso, jasota eman elkartasuna da hori. Eman ta jaso, jasota eman baldago ederra hori. Zer da elkartasuna? Gorazu eta goragu laguna, elkartasuna. Elkartasunak ez du urterik, eta are gutxiago egunik. Osoki patakon, eta zu laguna, nori adirazi nahiko zenioke elkartasuna? Bidali diguzu marrazki bat, idatzitxo bat, eskutitza. Nori adiratzi nahi duzu elkartasuna. Pertsona bati, talde bati, elkarte bati. Ez aiguzu, bale? irrielaguna.comen. Aio pedaio! Eman ta jaso, eman elkartasuna da hori. Eman ta jaso, jaso da eman baldago ederra hori. Gora koloretako mundua, gora!